Euskal Herrien imigranti izateak tamalez alde txarrak, kaltegarriak besteak baino gehiago baitu. Imigrantia izatea, azteko, imigranti edozein pertsonari etiketa hori ez da jartzen, ez? Ez kanpotik etortzen dien pertsona guztiok hartzen dugu etiketa hori. Adibidez, Europako pertsona etortzen badira, bakarrik atzerritar etiketa jasotzen dute. Bakarrik Europa Batasuneko kanpotik etortzen dienei eta klase bateko pertsonei jartzen zaie horrelako klasu altoko ekonomikoki bereziki etortze altu dien pertsonei ez dugu hori ikusten. Gero hemen gaudenean nik urteak zehar eta mazkit eta arlo askotan ikusten duzu jasotzen dugun zapalketa. Alde batzutan izan dezake gure sustraiengatik, etortzen garen herriengatik, bestean religioengatik, ala beste baten gure azalaren koloreengatik jasotzen dugun diskriminazio asko gertatzen dira. Adibidez, gizonezkoen gan juten den eta gainera azken urte honetan konfinamentuarekin lotutako, maskariekin lotutako gaietan, kalen eta leku guztitan ikusi dugu bortzakeri poliziala, errazakeri poliziala eta bereziki beltza den arabiarrako sustraiak dituen, origina dituen gizonezkoengan, juten den arrazakeri hori, jasotzen dira. Emakumeengan juten den arrazakeri poliziala nolabait, askotan jasotzen dute zentro baten, bereziki kanpotarren, atzerritarentzako dagoen kartzelan esango nuke, nolabait gainera instituzioak hori justifikatzen dute eta ez dago justifikaziorik eta munduan uste ez dago ez da antzekorik horrelako leku, bakarrik administratiboki ilegala, dokumentazio gabe dagoen pertsonak han itxita usten dute eta emakumeok han jasotzen dugu gehien bat arrazakeri poliziala. Arrazakeri instituzioala han dago, esango nuke adin txikiengan joten da tratu txarori, adin txikiko behaikin gure gurasoak ez daukaten gaztengan joten da, diskriminazio hori 18 urtekin kalian geratzen dira, lanik gabe, etxerik gabe, ezer gabe, eta ia zer egingo duten, heldu hauek. Orduan, ni kontatuko nuke emakumeok, emakume kanpotarrak ez zait gustatzen hainbeste hitza, atzerritar imigrante garenok jasotzen dugun arrazakeria edozein diskriminazioa, ala gure edozein eskubideen zapalketa, Hasiko nuke musulmana naizenez kalen leku guztitan, espazio publikotan jasotzen dugun islamofobia, eta nondik datorez, islamofobia hori, gehien bat mediotan, ez dakit nondik, bideotik, internetik, sare sozialetik entzundako ikusitako materialetan nolabait basatutako dagoen islamofobia hori guregan dator, gure bizilagun aldetik, ala kalien ez duten ezagutzen, pertsonen gandik jasotzen dugu hori. Lan mundua ere bai guretzako askotan isten da horregatik, gure diplomak eukiarren, gure zertifikatuk eta justifikatuarren, zapia eramaten dugulako lan munduan zaitosuna, gainera gazteak ere bai. Ez adina daukagun emakumeok, baina gazteak ere bai zaitasun horiek eukitzen dute, gainera eskatzen diote, zapiak entzia lan egin nahi badu, baina munduan hainbeste herritan, eta Europako hainbeste herritan, zapiekin edozein arlotan emakumeek lan egiten dute. Eta estatu mailan hori guretzako zaitasun bat bihurtu da,
Gero eskoletan, gazteak nahi badute zapia iraman, berriz mediotan atera behar da, konfliktu bat sortzen da, eta bakarrik konstituziora begiratu behar dugu, gure religio praktikatzeko eskubidea da. Eta han agertzen da, edozein kristau bezala, musulmanak ere bai, daukagu eskubidea, espazio publiko batean gure religio praktikatzeko, zapia honen simbolo da ez, eta hori debekatu nahi dute. Gure eskubideak handiek ez zapaltzen dira, eta gero, edozein lekutan, sartzen zarenean, begira da zure gana beti dator, beti zalantzan jarriko dute zure gaitasunak, lanian adibidez, beti bertakoak baino gehiago demostratu behar duzu, lanpostu hortarako balio zarela, zure diploma euki arren, ez dakit ez, profesionalki prest izan arren, handago hori beti zalantza horiek. Gero hizkuntza aldetikan ere bai, beti ez, ia ulertzen dugun, ia handator. Gero emakume atzeritarren artean taldeka gaude ez da, eta kolektibo bakoitza dauka bere zaitasunak, bere oztopuak, latinoak daukate bereak, beltzak daukate bereak, musulmanak daukagu gure zaitasunak, denon artean imigranti bezala daukagu oztopu batzuk, eta gero emakume bezala berriz, diskriminazio multiple deitzen zaiona. Latinoen taldea, gehien bat, zaintza munduan, Euskal Herrin, lan egiten duten emakumeen, euneko esango nuke, 80 emakume latinoko, sustraekin egiten dute, eta behain lan eskubideak oso urruti daude, hemengo estatu mailako lan eskubideen mailetik. Daukate behain lan jornadak etengabeak, egun osoa egin dezakete lana, interna papera hori, inongo legean ez dena sartzen modelo hori, lan egiteko modelo, ez dago, aste osoa lan egin eta iganden bakarik pare bat ordu libre auki, eta hori ere bai zalantzan jarriko dute, eta 1.000 eurora ez den iristen soldata batengatik, hori inon ez da ikusita. Eta hainbeste emakume eta emakumeek ari die gizarte honetan, zaintza lana bere umbron, bizkarren eramaten. Eta gizartea, eta gehien bat bertako gizartea, beste aldera begiratzen ari da, hau konpondu gabe. Gainera, guk egin behar dugu gure borroka. Handaude, sindikatuak azken bolado honetan pixkat guri kaso egiten dute, zerbait lege aldez aldatzeko, gehiago ez eskubide hobetzeko arlo honetan. Pentsatu behar dugu, emakume haiek etortzen dira bere lurralden norbaitengan bere familia utzita, bere seme-alabak utzita, gurasoak, izeba, osabak utzita, eta berari diru hori bilatzen dute. Esan nahi dut, hemengo zaintzeko lana, bertako zaintzeko lana ere da. Kontuan hartu behar da, behaiek nolabait derrigorriztuta daude, egoera honetan bizitzen dielako lan hau onartzea. Eta beti izaten da, bertakoek ez duen nahi lana. Eta ez da lujuzko lana. Baina behintzat eskubide minimuak garantizatu egin behar du, bertako estadua, instituzioak eta guztiek ez. Eta ez dira ez da gelditzen, agian batzuk pentsatuko dute, baina beste batzu ez da interesatzen. Zertan basatu da dago bertako ekonomia. Emakume hauek egiten dutelako zure etxeko zaintza, zu atera dezakezu etxetik kanpora. Ez dakit, umea zaintzen, garbiketa egiten, zure helduak zaintzen, eta zuk egiten duzu zure lana, baina agian beak baino 3-4 aldiz gehiago erabazten, ez? Ordu hortan. Hori esan nahi dugu, bertako ekonomia, imigrazioa behar du, baina ze baldintzetan. Behintzat minimoak eta onak garantizatuta,
pertsonak dignitate batekin lan egiteko, ez? Eta erabasteko ondo. Behintzat kolektiboa, etxeko langileek ari dira borrokan, Madrilaino juten, salaketak jartzen, zerbait aldatzeko asmoekin. Espero dugu aldatzea, behintzat formatu hori, interna formatu hori desagertzea, hiru pertsonen lana pertsona bat ez egitea, ez? Gainera batzuk kontratuak firmatzen dute honekin, baina interna langile ez dago, ezin du legean ezin dute jarri pertsona bat 24 ordu nonbait lanean egon, ezin da, ez? Hori, ari dia, hobeto esan da, saiatzen nolabait aldatzea. Beste kolektiboa, emakume atzerritarren eta migranten artean die trata mundun eta prostituzio mundun ibiltzen dien emakume kanpotarrak. Mundu hortan, zenbakiak hori esaten dute, gehien bat dia emakume, eguneko ez banago oker, 96 gehienek die kanpotarrak eta nigeriarrak handaude, romaniarrak, kolektibo batzuk ez, handaude hortan esklabizatutak, beste hitzik ez dut aurkitzen lana deitzen dioten ez, arlo honei, eta ea nore interesatzen zaion emakume hauek mundu hortik atera eta normaltasun batera ekartzera, ez? Zenbakiek ere hori erakusten dute, arlo hau, negozio hauek sortzen duten dirua, estatuko ekonomiara ere bai asko ekartzen du. Esango nuke politikariei ez du hainbeste horregatik, justu horregatik ez zaila interesatzen negozio hauek, ez dakit, lan hau debekatzera eta isuntzia konsumitzailea ez. Uste dut, gehien kulpa, ez dakit, ardura daukan pertsona egoera honetan da bereziki hori, konsumitzailea. Gizarte kapitalista patriarkal honetan, gizonezko askok pentsatuko dute diruaekin edo zein gauza egin dezaket. Eta justo, arlo honetan dauden emakumeen gorputzaekin nahi dutena egin dezakete pentsatzen dute tamalez. Eta hori da aldatu, debekatu, gizartean ere bai nolabait banaketa badago, batzuk ez dakit, esaten dute lan sexuala dela, ez dakit, lan sexuala baldin bada, aber zenbat eskola ditugu lan hortarako prestatzeko, ala zeinek nahiko luke bere alaba, ez dakit, bere aizpa ala ama lan honetan lan egiteko lana baldin bada, ez lana da, norbait nahiko du ez da, inor ez du nahi, lan honetan bere gertu daukan emakumea lan egiteko. Orduan, lan moduan usteko uste dut interesatzen zaiolako norbaiti, struktura, sistema honei, lana deitzen diote, baina ez da lana, eta hori uste dut arlo honetik ateratako pertsona, ala handagoen pertsona batekin, tarte bat egoten bazia hitz egiten bauzu, ideiak nahiko argi okitzen duzu ez, horrelako, eta gainera, hogeita lehenengo garren mendian ezin dira horrelako lekuak existitu, eta okerrena da hori, politikariak, udalak, teknikariak, gai honetik, gai hau han usteko ez, itzalan geratzen da, begirada beti beste lekura begiratzen dugu, progreso, ez dakiz zer, turismo eta dana, baina hau ere turismo sortzen du, negozio hau ere bai ez, dirua ekartzen du, baina zer preziotan ez, bizitzakan hiltzen dira, gero menpetasunak ez, bereziki sortzen dira han, mundu honetik ez
ateratzeko ez ahal izateko, ez, bere emakume hauek. Orduan, orokorrean, gizarte honetan, emakumea izatea, eskubideen galtzea zapalketa baldin bada, imigrantea izatea, imigrante beltza, imigrante latinoa, imigrante edozein, ez? Sustraieko, origineko, jatorriako izatea, zapalketa gehiago suposatzen du, tamalez, eta ez bakarrik gizarte aldetik. Ere bai polizia, ere bai instituzio aldetik, adibidez, kanpotar atzerritarren legia daukagu famatua, inoiz ez dana aldatzen, aldatzen agian da, okertzen da, hobetora oso gutxitan juten da. Han daukagun famatu hiru urte hori, bixi zaitez hemen, ia Robinson Cruz bezala, nolabait aireekin, ezakit, zerbaitekin bizirik geratzen bazia, 3. urtean, han ikusiko dugu, gainera lana lortu behar duzu, eta bereziki ze baldintzako lana lortu behar duzu, eta 3 urte zer egin behar du pertsona hau, ez? Gainera, beste aldetik, debekatzen du, paperik gabe, dokumentaziorik gabe lan egitera, isuntzen du, ez? Jabea, eta, hori jakingo duzue, nola bizi dezake pertsona bat, herri honetan, bere dokumentazio, eta gainera, ez da bakarrik dokumentazio, eta nolabait dignitateekin bizitzeko eskubideak entzin diote pertsonai, ez? Ez badaukazu dokumentazioek ezin duzu, ez dakit, etxe bat erosi, ez dakit, lan normala, soldata batekin lortu, ezin duzu kotizatu, noski, eta hori zure bizitzan zehar ere bai afektatzen zaizu. Baina, alderantzizko pentsatzen bat, pertsona bate kontratu euki ondoren, ematen bat diozu eskubidea, bai, dokumentazio eukitzea, eta gainera gizarte hau, ez bakarrik estatu mailan, Europa osoa behar du migrazioko lan egiteko eskuk pertsonak behar ditu gizartea sartzen delako eta gazterik ez daukatelako, ez? Orduan, behar dulako, plan, hori errestasuna jartzen badiozu pertsonei, gizartea ere bai irabaziko du, ekonomia irabaziko du honekin, ez? Guk ere lan egiten dugu, kotizatzen ditugu, gure, nola da, impostu guztik, ordaintzen dugu guztik bezala, ezke hori, uste dut, ekonomian ere bai, ez, sarrera handia izango da, eta gizarte honen ja euneko Euskal Herrian behintzat, azken zenbakien arabera euneko 10 ez gea gutxi. Esan nahi dut hori ere bai ez, aportazio asko egingo du, baina hortan ez die pentsatzen, eta uste dut hortan nolabait estereotipoak, prejuizioak ez, pisu asko daukate, arrazakeria ez, instituzionala pisu asko daukalako, egoera dagoen bezala, ez da aldatzen, ez da hobetzen, gainera zerbait txar bezala, ez, gizartean zerbait negatiboa bezala ikusten dute, gaine keska dago, gizarte uste 4. ala 5. lekuan gaude gizartearen keskaren zerrendan, ez? Eta hori da pixkat pentsatzeko, zer egiten du imigrante ez, zuregan. Gehien bat, moitzen bagia leku batetik bestera, pertsonek, gizak, ekonomia hobetzeko moitzen gea. Guretzako, gure familientzako lan egin eta ez, etorkizun hoberena, ez dakit zaiatu eman, ez? Eta hori da gu moitzen dugun gai bakarra ustut esango nuke. Eta hori argi eta garbi ikusi zen 2008ko krisi ekonomikoan lanik ez zegoen, eta milaka kanpotar juntziren voltatu ziren bere lurraldera ez zegoelako lanik. Eta argi ikusten da, etortzen dira ekonomian aportatzera lan egin, baina kotizatu ere bai, impostu guztik ordaindu. Eta hori zen nahi du,
ez, erabakiak ondo hartzen badia, emigranteen eskubideaz pentsatuz, gizartea ere bai, ekonomia ere bai, irabaziko du honekin. Hauek izango dira, ari dira gure ez, eguneko aktiviste bezala borrokako gaiak, saiatzen ari gira gai hauek nolabait ez, lehenengo pertsonean aldatzen, kolektibo bezala, emakumeak bezala, migratzaile eta atzerritarrak bezala ez. Eta espero dugu, egunen baten behintzat aldaketen bat eukitzea, eta emakumeen eskubideak ez, babestuta eta konponduta izateko.